Kaixo, hemen gaude, Shot estudioetan, Arrasaten, Goseren etxean, eta hemen sukaldatuko da beraien urrengo diska. Diska arroxa, diska benetan txundigarria, lagunekin eta Goseren kantu hoberenekin. Honekin. Diska arrosan ideia urten zan, diska gorria itxen gingo zenien. Kantu berrixak itxen gabizela, urten jakun ideia hori, eta, bakizue, zeizetendan konbibentzia inbeste ordu estudioen sartute, pasadan urteko udadan estudioen, botaten dozuz, olako astakerixa asko, pasten dena, batzutan itxen ditxugula horrek, astakerixa horrek. Pilota, burua, eskua! Sentitu pentsatuekin! Denok elkarrekin? Aupa, Gose! Aupa! Diska arrosa hau guretzako da, gure burua jako menalditxo bat. Eta egiz esan, emetik pasaudien musikari danak, jako ekarpen horreik edo perla horreik itxi daubien perla horreik guretzako lujo bada, ez? Chorizo Pamplona!